ongitorri dan hori, txukirratia, hemen Wichita kontrolien, geuri eta zeuena dan irrati honetan. Gaur gurentzako plazer handi beda, badakigu Andramaizek dakusamen ganien, eta, bueno, hainbat talde dauz hor aktiboki dauzenak, Andramaizetan geuri ambienti emoten, da herri honetako giru postuten. Gaur daku, geugaz, eta plazer bada, gurentzako, Idurre Bilbao Uribarri, eta Imanol Rodríguez García, eurek diez, erraldoien konpartxara ahotsa emoten etorre dizenak itxukirratira. Hola. Kaixo, zelan zauzi, Ondo. Bai, ederto baten omen. Ondo eta gogugaz. Bai. Hori beti. Beti. Eurek badakizuie, erraldoien azpiko gonatan dabiltzen izendik dako horrek. Hor erraldoien behien dauzen... Imaginaten dut dizela erraldoien dantzaridek, edo erraldoiek dantzan imitzen dauzien pertsonak. Eurek barik ganera ez da bihitzen ezer, horre erraldoiek. Haunan, trapuzko gigante batzuk, baino ez diez. Vale? Trapuzkoek. Trapu da, no? Telie. Bai, telie bai, eurek die fibraskoek. Geuriek fibraskoek die. Geuriek ez, bermionak fibraskoek die. Vale. Bueno, eta dauz elegante zantzitze ganera, Bai. Azkanin jenti ongo da ez dakine, zeri buruz gauzen berbetan, beste batzuk bai, aspaldi esango diz euren saliek, hamen sakonduko eurekaz, elkarrizketa honetan. Ja, bikote, zelan sortu zan zuen kultura elkarti edo, zelan badakitza asko inbizuiela atxera albota, bai, bueno, ikuskuia, zelan sortu zan erraldoien iniziatibe hau edo? Bueno, Bermion. Gu deitzuten txagu Bermioko erraldoien konpartza. Eta konpartza sortu zen 2005. Erraldoiek die harinukuek. Gure erraldoiek, lelau udalakin zauen, erraldoiek, gure erraldoiek die udalanak, danonak die. Ez die konpartzanak. Vale, hori argi geratu bide. Oso, no? Egin zauen erraldoiek 2002, lehenoko pareja die Anton eta Josefin, eta eurek mobiteko, dantzatzeko eurekaz torte esan ziren talde bi, batzutan batzuk eta batzutan beste batzuk. Ondalan eta mendialde dantza taldea, zedie santurtziarrak. Ekipo bi esatilez, ez da? Ez, bai, ekipo bi, Andramaizetan etorte esan ziren batzuk, eta Arrainazokan beste batzuk. Erraldiek beti urteten die Arrainazokatan, eta jaietan. Eta, hori izan zen lehenoko paregia, eta bigarren paregia, 2004 egin zauen Mari eta Lorentzo. Eta 2005, claro, ekarri kanpotik gure erraldoiek moiteko edo tantxetxeko beste talde batzuk, bermeotar jende multxo bat prepara zauen ez, pentsa zauen konpartza bat sortutia. Azkanin bermeotar gaitasune badauen herrizen hori mobiteko bat, zitxik ekarri... Hori da. Eta txarto ulertu dut edo erraldoie betorten zan dizen beste nonondik? Edo berraldoie beti ondi zemen Bermion. Berraldoiek, horrek fizikoki dauz hor fetxa, más o menos fetxa horretatik. Bai, lehendik, bebai onzien erraldoiek. 1889 zen inguruen urten zauen jaietako programan, urteten zauen erraldoiek urtengo zauela, hori artxibon dago. Eta horregatik dakigu ondi zela. Eta hori da antzinekue. Ez da makala, 1800. Bai, gero 1983 desagertu ziren batzuk, erraldoi bi, izan die Lorreyes Katolikos, Zaragozan egin zauen, hori dokumentata daku, eta ez ziren erabili eta almazenatan, udaleko biltegitzen alperrek galdu ziren hori. Bueno, hori galdetu doze, azkanin fizikoki horrek mobiti herritxik herrire beste esan behar. Herrizen baduzen, hor dako zuz biltegi baten,
Bai, eurek mobiti herritxik herrire hori ez. Bai, eitzen du. Eitzen du. Daku lagun bet kamioi dakona. Bai, no? Eta bai, taldekidi da, gotxon, apa gotxon. Eta eskerrak gotxoneri. Bai, eskerrak. Eta bera gaziut, bai, ongara hainbeste lekutan. Bueno, Bilbon, esan bide, erraldoiek erditzek ebaitzen dizela, entre comillas. Bai. Erdi bitxu itzen diez. Bai. Naiz gizon edo... Bai, danak. Erdi bitxu itzen diez. Eta orduen, bai, sartzen diz kamioi baten eta desplazaten duz alde batetik bestera. Igez furgoneta baten, furgoneta baten jun ginen kanbora. Iparraldera. Eta bebai onginen oin urtiek Toulouseen, Bilbon Bilbora sarri duten gara, eta, bueno, bitxuten oskun da benetik arret duten gara. Pina egin, erdi bitxu eta aurrera. Bai. Ondo politxo moiteko, eta... Vale, orduan esan zu, gitxigora bera, ze data dakoien zuen erraldoien konpartxak. Imanol, bakizu, edo idurre, bakizu bultzatzaileek nortzuk ziren momentu horretan? Bai. Lehen, esan bidot, Asier Urrutia, dantzataldi honon zan, eta ez dakit zelan sortu zan, zenien nintzen egon, bai, bueno, badakitze izenak, eta Asier Urrutia ondino dago konpartzan, gaitero gai da, eta, bueno, hainbeste gauzak injauz, presidente bai izan da konpartzakue, gero Javi Astui, Javi Garriko, gure Garriko, Lander Gerrikagoitia, Ander Oleaga, Joseba Barrena, Arastuko daz baten bat, bai, bueno, hortik hasi ziren, hortik hasi ziren, Iñaki Azpeitia, bai, onzan, bai, beste ba, Jose Luis Almike Txukue, Jose Luis... Nena akordatzen zelan dako nagizen. Jose Luis Almike Txukue, ez dizongo asko. Ez da basko. Da, bota Imanolek izen batzuk. Da, bueno, aipatuteku da jente horrek itzen dauen biharra. Aztute madazten baten bat, parkatu. Bai. Vale, orduan idei eta imagineten dut eta beharri zanetik etorri zala elkarte hori sortzeko asmugaz, ganera itzen dauen lana mendetan zehar intze aurrera bota, jai girue beti onda, eta erraldoi mobiteko asmo hori bebai. Zelako garrantzize izan eban lehenengoko ekintza eta lankidetza horrek? Gero elkartea sortzeko pausuek emoteko garrantzitsu da hori aipatutie, lehenengoko ekintza horretan edo lehenengoko esan zu zauziela. Ni benetan ez dakitze ze asmugaz, bai, erraldoik moiteko, evidentemente. Hemen erraldoiko kinje bermion eta jende batun, horrek erralderi bizitza moteko batez be. Eta bebai, gure ondino hor dau, da erraldoien ez dakitzen explike edo esan, erraldoien kultura atarateko. Potxue sustatuteko, eta aurrera okintze bermion. Okintze bermion, zabaltzeko bermion, bai urra ebeien, bai duten gara urtero, juten gara batez be Ibarrangelure, eta jendiek ikusteko, erraldoiek ez dizela bakarrik Iruñekuek. Claro. Da logikuna pentsatzea erraldoiek Iruña eta Iruñekuek hemen bai dakauz batzuk kultura horretaz. Zori, azkanien, parkatu Imanol, hiriburu handizetan, ondiz erraldoiek, bai aipatu zu Ibarrangeru eta holan herri txikizetan besta hoien aukerarik. Imanolek badaki hor hainbat datu erraldoieri buruz, idurre zu, zenbat denpora daruzu konpartza honetan, da gizen bat, zen ikuste dut erraldoiek giron emoten daude, ganea jai giru eitzen daude honio apurtxuet potentziz edo gogogiz hau emon, no? Herriko zer intxun zeuri bultzatu talde honetan sartutie, zenbat denpora daruzu? Bani, nik esango intermitentien ibil nahiela konpartza barruen, egon nintzen
Jo, hori, 2000 eta 2013 edolan, bai, gizaue laguntzaile moduen. Eta harako baten, zuzelan lagunduten bakarrik, inguruen zuten gari zen, bueno, eta zuten dizen pertsonak, apurtzuek kontrolaten, ibilbidi eta hori dana, eta gure emoten, eta supporter moduen, ez? Eta esan doztien, no? Eta zetako zara animeten, eta sartun erralde baten azpizen, eta, bueno, azten zara probaten, eta gero, hori, dinosu. Engantzitzen da. Bai, engantzitzen dago, bai. Eta ikusten zara gai, ez? Lehenengoko sartukeri eredoko bidarrez gogoratuten dut, hankape tenbleki eta dana, ez? Lehenengoko bueltik emongo zunien nia zer pasako dan. Ez? Eta danotako hori goguen, zedanok esaten du non galdu duen la virginidad, ez da, sartun gari zenien, erraldoi baten azpizen. Bai, lekue konkreto, ez? Eta non esan dan, nik behintxet aldot esan Bermion esan zanela, eta erziak aletik zubigan erantz, aldaz beran, dakola beran zailtasune. Eta beti akordet nahi horregaz. Gero tarte baten itxin hauen, ama esan nahi, tarte horretan, eta, klaro, umiek denporik entzin hauen. Eta orain daruez, azkenengo bi urte, baina segidu hau, ez? Eta pasakai esatan parte hartuten, eta balsak eta ikasten, eta parte hartuten horretan bai. Osa, azkaningoko bi temporadatan edo bi urtietan aktiboki... Gehiago, bai. Vale. Azkanien, horre sartuten zaranien, bueno, ez da hitze hau konparazio nabadan kostalero baten moduen, zeure irudiz pertsonala desagertu itzen da, eta bihurtuten zara, zeuse errandiz haue edo erraldoi baten parte handibet horrek behemon bidaue postasune eta... Bai, eta kariño hartuten zazule, ez? Aldatute zaitzuie igual erraldoi batetik bestera daino zutxo, bai, ni Mari nahi bai. Eta orain Lorentxo, zeitik. Personakin sartun dez, da? Bai. Naiz eta gauze bardinak egin, edo Bai, dantzi bardine da. Dantzi bardine da. Osa, gizau da personalidadie itzen dana zeuegaz fundidu edo bat egin, ez da? Bai. Eta dako bari, kutsu bete, ez? Itzen zara, bari, tim, orain esango zan moduen, ez? Tim Mari, tim Lorentxo, eta bestiek, ez? Bai. Oso ondo. Bikote, bueno, esan zui apurtxuet zelan organizeten zarien, batzuk onzarila aktiboki, lelau papel bategaz edo bestigaz, ze trena edo bilerak, oiturak erabiltzen dozu ez zeuen artin koordineteko, bai talde modure, eta bai Lorentxo eta bestien tartin zelan koordineten da lan hori? Bueno, leko danatan, elkarte danatan, dago presidente bat, gaur ezin izten da etorri Joseba, gero bokalak eta bueno, hori estruktura, ordezkariak eta bueno, estruktura guztize, eta hori beteta daku, eta gero ja hori da más o menos horizontala. Batzuk eitzen daue aldauena, beti danok eitzen du aldugunak. Bai, bueno, batzuk daku papel más... aktibo hau edo elkartekue igual, ez da? Ezin zui mini lau telefono, deituten batzuien non ondik ezin zui mini lau telefono. Telefono bat emin bizu. Apur bete organizeteko geuk eta jendie bai, ez da? Eta horregatik daku holan barkatu vertikala. Bai gero ja, dantxaitzeko eta moiteko erraldoiek leko batetik bestera, gure erraldoiek dauz, beti dinot gure erraldoiek, Bermeoko erraldoiek dizelako. Bai, ulertute beti dinot hori, bai. Geure geurie da, hemen itxukiratzen geure geurie Bermiotarra, herrikuna eta azkanien herritar danan. Bai, hor zentzuen. Eta erraldoiek dauz, gordeta esatilez, museoen. Arrantzale museoen. Bertan bizidiez. Bertan bizidiez. Eta sasoi batzutan, pasaten diebe udala, reformata dauen udala, udalan bai joten die, eguntzu batzuk. Eta, bueno, hori, moiteko leko batetik bestera, edo kargateko kamioi eta bai ensaiateko eta bidu jendie moiteko eta desarmateko, kamioen gorde eta gero armateko, eta hori ja más horizontal hau. Bai, nik uste dut oso ondo organizeta zauzilakanera horrek hainbeste lan emongo dau.
Horrek galdera bat sortuten dauz motivazio eta lankidetza aldetik. Zuen uste zer da garrantzitsuena bai talde modure eta lan itzen zuen partea etxale danak, zein da zuen motivazio printzipala edo zer motibeten dau olako talde bat hain ondo organizeten eta jaigiru emoten herrizentzako? Jo, ni pentsatzen dut, batun gari zela, eta batxien ari den jente barri zebe bai, dauela, ambiente sano bat edo esatilez, eta edo zein dala ongi etorri ze, eta topaten gari zen bakotxien gari zela famili handi, erraldoi. Ez gara famili, lehen ez ginen ezetu ezetan bez, bai nebarre bagara. Bai, eta hori famili giro bat hauera, orduen danatako, ez da hori dakule igual bardine ez, danon artian, gauzela prest lan eitzeko, ez dule imitzen inongo arazorik ara zuteko, beste zuteko, beti batuten gari ez, klaro, horrek lau erraldoiek mobiteko museuen lehenengoko pisuen dauz, eta eskiaratatik bera bajatu bidiez, eta gitxien pizuten dauenak, hogeta bera txikilo pizuten dauz. Osa, que bide jende nahiko desplazaten gari zenien, horrek sartxiko kamioi baten. Eta inok ez dauela pegarik imitzen. Eta dara ganera hori badeino zuen, geratuin nahi konpartzigaz atara biduzelako erraldoiek. Eta gero, hori, giro ona dauelakon eta dalakon sanu ez? Eta ondo pasaten du beti. Da ganera beti guzelez jaizetara, dut esan. Esku ez... Importanti da. Claro, esku ez... Zeipa. Sufriten, ez? Bai, sufriten bai. Sufriten zuie, bai, ez zuziela sufriten, dut esan, ondo sufriten. Bai, da, zaigirue, musikie, beste konpartza batzuk, beste herri batera, eta orduen giruek lagunduten dau, giro politxe sortutie konpartza barruen, eta orduen jentie beti dator motibeta. Osea, etxeti dakazu motivazioa, ez? Zuteko. Vale, orduan galdetu zuie, bigarren galderi esan zan balorik eta jarrera, bai, bueno, ikusi du azkanien zuen giltzarrize, zuen arteko lankidetza hori, dala txoko batelez, ez da? Txokora zuzie, txoko bat esatilez gotezan, jenti gazoten, ondo pasaten... Txoko baino gizau. Famili ez da legiten, bai adibidez idurrek batzutan ekarten dauz alabak eta danon alabak bestiek ekarten dau, ez da azkenean alkarregat lagun duten du gauzak eta itxeko, eta, bueno, bai, eta horan engantzeten da, ez? Jente gaztie dakune bai, azkanien, induzen irterak, inoize, San Ferminetara bat zuten gari ez, geure erraldoi barik, egu ez bertara, San Ferminek disfruteten, bertako erraldoiek ikusten. Eta atortzen da nonor lagunen bat engantzeten dauela erraldoeko kanpartzako nono dakar lagun bet, eta holan belortu duz konpartzakide barrizek, ez? Ikusten da zelako ambienti sortuten da, eta danok zela, bakotxagari zela geure etxekuek, ondo pasaten dule. Eta orduan jente gaztie bai, engantzitzen da horra ambientera, ez? Jente gazti gut, esan, dau salto bat berrogetaz eta 70 piku, ez? Eta 70, eta gero saltaten du 20, sagut esan eta... Eta ondo pasaten da bila. Inoiz geratu die, zunbarik, inguruko jaizetara eukintze baskari bet, eta baskari zen geratu, azken eta arte, zunbarik, euren edadeko jenti esun den jaizetara, ez? Edo San Cristobal, edo Foru, edo, ez? Udien itzen dizen gauzetan. Orduen, hori da. Akune, lokarra zen. Ez da hori pentsa zeuen konpartza, arraldoen konpartza honetan, eurekaz jodi ez musturretan, bertan, eta pegain datxuie. Bai. Metiko du anime idurrek eta imanolek dioien moduen, euren konpartzatara bat itxie, eta, bueno, azkanien ezagututie eurek itzen dabil lana, zer oso politxe da, eta ganera oso espektakularra da ikuskizune ganera oso handize da, eta, bueno, ez da buenak ezetuten aurrera inbidau. Oso ondo, ibilbide honetan, zeuekaz elkarrizketa honetan, esango zantxutien orain, ze erronka esan dan zuentzako handizena. Ikusten dute talde modure, bigarren famili modure, Imanolek esan dauen moduen, horre itzen zuiela bat. Zuen ustez, beste
kontu batzuk tartera ekarri barik, zein izan da erronka handizena Bermeoko erraldoien konpartza honena? Erronka, nik ez dut esango erronka edo guk ensaiateko bidu leko handi bet, alto bat ez be. La tapata, bai, imaginatzen. Bai, claro, evidentemente. Eta bakarrik daku ondo dau, eneke jako, bai, bakarrik daku. Keja, Imanol, aukeran, sabes. Bakarrik daku hermanu. Eta hermanutan zoritzarrez ezin die gorde erraldoiek. Egon zienan gordeta temporada luze baten, gero esan dozkuie ia gordeten bazen duen museuen, eta izan da idea izan da politxe eta ona. Hori, batez be hori, alizateko ensaia erraldoiekaz gehiago, eurekaz gehiago, seguk egin duen ensaioek erraldoi barik. Eta ez da bardin. Gero, oitu indizara pisuetan, da, bueno. Bai, ikusi be, bai, bestigaz da, imaginaten dut. Bai, dantzen geran, ez topateko bestigaz, da, bueno. Bai, momentu baten nezu ikusten. Erraldoien barru zauzen inbuelti montemazun nezu ikusten. Eta SB barik ikusten zu, bai, karo, ez dako zu, gero hauri entrenamientu ez, esatirez, eure pisuek gani nimintzen. Oin hilebete, ginen arrasaten, eta handakoien leko bat, lokal barri bet, maravilloso. Guretzako izan da pasada bat. Kulturola dako izena. Kulturala, bai dantxatalde bi pentsatu dauzela, eta arraldoiek eta dana konpartiten dabie leko bat, izan da tunel batelez euren lokalak ukin zabien, korteteko erraldoiek edo euren gauzek, eta aparte, dakoien erdizen tunel batelez, eta horre itzen dabien saioek, eguraldi txarra dagoenien, edo bida buenien. Aldabi erabili hori, eta guri gustadozku pilo bat. Guk frontoie daku, bai, klaro, frontoie jende batzuk etorten die olgetan, eta esan bizazu gure ordue da, eta, bueno, en fin, sortzen da apurbet rollo txarra, ez du gure, bai, eske holan inbidu. Bai, azkanien, frontoi baten betin bide partekatu kirolari, azkanien, esaten zu moduen, erraldoiek ezin jabien zaien museuen, bertan dauzo beto, bai, beste ensaieten zuen lekorretan ezin jiz gorde. Bueno, okintzeko kontun bebai tokaten datxonari, bai, Manolek eta Idurreke. Badakizie, perfectamente, bueno, ostabe. Esan bide. Ostabe esangu, abetik erraldoien partez ganera, zuek, euren partez, euren onerako, hemen geratuten da notazio txiki hori. Ez da lehenoko COVID-ara entzuten dutena ganera, Arrasateko udaletxiek, bai, erabatera bestera emoten dagoen errestasunek, bueno, hori be bai, aipatu inbide, eskerra gure basazuien emon hori, edo bertan ez zuien zaie zuek. Ez guzun gara, txeke, aurtontzun gara San Juan atiz bartako jaizek, eta bertara inbitetasun gara, eta hori ikusi du instalazioek. Eta claro, bai da, fabrike bat esango zan, en su dia, imaginaten doz, itxuri horrena okintzau, eta hori, Imanolek esan dagoelez, erde izan dako alako tunel baten modokue, alture mazigaz, eta hori, bertan dako zuz erraldoiek, bai dako, ez daitz pegi edo, bueno, ez daitz gaitzen da bien, bai, gure parte ona zelan dauzen museuen erraldoiek, eta hor dauz ikusteko modue, edo zeinek aldauz ikusi, ez da hitzeurek badakoien aukerie herrizek ikusteko euren erraldoiek guzunien. Ez? Hori da gutakune ondo, bai ez dakune da ensaieteko, ez? Eta dauz distantzize, aldezarrien erraldoiek okintze, aldezarrien ez dauleko bat sarratue. Esango zan kulture txiko okin baleki dau. Ez, bai, ez dako. Ez, hori. Bai, bueno, dana zintze, bai, ongo zan ondo, hori, baleko bat okitzie neguen igual, alde batetik ikusitxe, geure erraldoi konpartzak, bermiokoek, atebidade sozial handiz hau edakoie. Beste batzu baino, azkanien dauz museo baten, da, eurek bizi dauz honi hor. Ez dakigu, kasu honetan, arrastaten ez dakigu, non, bai gordeten dira, bai ez dakigu ze iniziatibak edo hitzen da bie, ez dakigu, bai, pentsatu dut, bai dago movimiento majo. Potenti.
Oso ondo. Bueno, eta beste alde, ze momentu edo lorpen izan dira handizena zuentzako, ze aurrera jarraitzeko emotentxuien indar hori, ze satisfazio edo zein izan da zuentzako momentu horiko lan aipagarri zena Bermeoko erraldoien konpartza honetan. Bueno, ni hori pertsonalki hartu got, ze nire zelan da, burmuien okin jote gauza bat beti, eta izan da erraldioek azioen San Juanera. Lortu nauen, lortu gendun. Bai, akordate nahi ganera 2004en, gure lau erraldoiekaz, irudi batzuk dauz Josebak montaz hauenak superpolitxek, dron bategaz, hor sasoien drona izan da erabili San Juanen, orain ja ez. Eta igez, lortu gendun 13 erraldoi erutie San Juanera. Jo, eske ganera dales, monumento hainandiz eta pentsaleik batera datozela, no? Erraldoiek ikusti horre San Juanen. Igez, kainen egon ginen beste konpartza batzukaz, Ondalan, Kanboko konpartza, Donostiko nahi akordaten izena. Bueno, 13 erraldoi batun gendun, 13 erraldoi batun gendun San Juanen, eta hori gero Bermion onginen pasakaiez baten, eta hori izan da niretzako neure erronka pertsonal izan da, erronka izan da niretzat, eta hor da, izan da maravilloso niretzat. Oso ondo, ze politxe. Ez que espektakularra da pasada bat. Bai, konta idurre, zeuri ze momento esan daulan aipagarri zenan euren barruen, bat intxe lehen esan zu moduen euren personalidad Zuk esan zu, norre duten zu, normalien? Ni ez duten nahi, baserri txarrakaz, Marigaz eta Lorentzogaz, horri bitzen nahi atzera eta horrela. Niretzako bai esan da San Juanekue pasan urteko esan zen pasada bat, bizotzan geratu denatzu markataz, ikustie 13 erraldoi, bueno, izeti esan zen erraldoika da bat. Kuadrillo oso bat da, zukalki batera zutilez, ez da, 13 erraldoian. Bai, da pasada bat, eta ikusti esan izen, eta gero eurek 13ek jantzan bertan, eta bitu txikitzu da, bera plazatzu geratuten dana, ez, ermitzen parien, eta esan zen, espetakularra. Bertan atrapasauinak egon zienan, nik txinako batzuk egon ziren bertan, eta... Japonez batzuk, koreano batzuk edo... Bai, eta ez galdetuten, bai, eta lela telefonu gaz, eta hau zer da, eta gero, bueno, ingle txapurreo bategaz, espliketen, zer dizen, zelan etorgari zen. Telefonu ezu kentuten, momento baten eurek be interesata edo... Telefonu nimindozten galderi, eta inglesez, eta orduan ja hasi ginen berbetan, eta karo, esplike bihar, ez? Zer dan, zantzaten, bueno, zuet dragoi eta guzui, bala, kantzeko ze bat, eta zelan figureti zen, ez? Segero bestiek ziren, kerra... mitologikoek behar ziren, eta, bueno, hori apurtzu bete esplike, eta ikustie, esan zan pasada bat. Gero beste bat onda, Donostirezun ginela, amendako da punteta, 2013en, eta horregon ziren, esan zan erraldoikada bat, ez? Eta zan 200 urte ditzen zabenera Donostik, eta zun ginen, eta zan hor, ez da izen bat, ez da. Usan da horiek 200 erraldoi batun. Babitu. Eta ez, hauen lortu, ez dakitze arazo batzuk. Bai, egon ginen, eunda piku. Exageria. Bai, oza, 200 ez hauen lortu, bai, eunda piku, bai. Eunda asko. Eta non ginen danok jaten frontoi baten, hori, dakote, ondo... Museo Telmo, zelan da? Bueno, Donostiko museoren bat. Bai, parien egon ginen. San Telmo horretan. Don Telmo, San Telmo. Eta horren ginen, eta zantzan pasadatik guzti horren beste erraldoi, eta esan bidu zu ginela banan, deituten, ez? Eta Bermiokuek, geuriek, ziren politzenak. Benetan, dauzenak proportzionata arpizek emoten dabi erroi ona, behituten sazonien arpire, erropak,
Eta behitu eta esan, ostras, bai eske... Geuri politzenak, Geuri politzenak, benetan, geuri politzenak. Hori, ez da, estoi norreri buruz berba, nik uste dut, aipatutek udalazkanien, norkin zauen edo norkitzen dauz, horrek erropak, arpizek, beba euren modelue, naiz eta batxutan sarrak izan, gaur egun behingo dizbarrizek. Bada hor nono raipatutekue lano horitzen dauena, bakizuie bikote? Bai, dauz batzuk itzen dauzela, azkenak inzauenak izan neutak itzenak, bai. Gizagongo ziren. Usan solokuek inzauien, ez dakit non inzaubien, bai, Irunen dau gizon bat, Iruñan bai beste bat, alan dauz. Bai ez enpresak, ez da imanol, pertsonak. Bai, enpresak. Pertsonak die, Bueno, bai, enpresak die. Bai. Geuriek inzaubien, beranzazoien kukubiltxo, han larrabetzun. Eta, bueno, kukubiltxo desagertu zen, bai, bueno, hor dauz. Geuriek eta pentsate dobe bai, zornotzakue. Bai arpizek, bai erropak, ez da? Dana, inzauen dana. Mundakak behoidako erraldoiek. Lamin eta atorra. Eta horrek be guk mogiten duz. Eta horrek inzauen arrasate inguruko mutilbet Mikel. Arekin zauen, ginen ikusten zelan onzana eitzen, da, bai. Osea, ondino dau movimiento hortik. Ondino ez. Inoiz ez da itzen berba lan hori norkitzen dauen, edo ez dakitasunin bizi gara, eta... Bai, bueno, erreza da topatie. Erreza da, ze die lau bost, bai, aktibu dauz. Beti dauz, konponduten beti dauz eitzen, da, bai. Apunteko, zenik etxean dizadakot, orduan igual baten bate... Igual zure etxera, jumigara, ensai erraldoikaz. Esan bide gero, karo, honek esan du dauzela intze 2004 eta 5 Bai. Eta orain, konpartxakide dizen bai bego, eta jonek itzen dauie, arregluek, zebeti egoten da tokeren bat. Edo geure hartien emoten gari ez, edo, karo, esan du desplazatzen duzela kamioi baten barruen, egoten diez desperfektuek, ez? Eta gero bebai, beti miratxoie barriro makille, atxasalak pintxe, galduten da bie belarrikoren bat. Bai, hori be oso garrantzitsua, ganera da lan bat ez du nahi berba, klaro, horrek bebai, gero duez jaigirora duez euekaz, bai, euren eginkizune da, pelikura, eta, bueno, eta potxuet botoiek. Txape pintura. Oso importanti, guapo segiteko. Ganera, esan zuen, da piku erraldoitzik, zeunak esan bat ziren politzena, aurri lan nabe mantenimientu, nahi. Dauz, Jon da bego, itzen da bihar bat, bai, ez dako presiorik. Ez dako presiorik. Jon bebai da parte erraldoiek mogiten dagoela, bebai Jon. Eta, bueno, zelako biharra. Bueno, eskerrak emon eurei bebai. Bai, por supuesto, solo faltaba. Oso, no? Bueno, eta etorkizunere ingo hauntxek begirada bat, zelan ikusten zuie zeuen elkarteko etorkizune? Murriztu ingo da, edo erraldoi batele zingo da handitzu eta aurrera ingo eundaka erraldoiekaz? Sasoi baten... Zer guzuie, pasatie? Bueno, guk sasoi baten onginen konpartza itxizeko, ez gendunokin atxetik jendie. Ez gendunokin, jendie moiteko, batzuk lepoko minegaz eitxibizan duen moiti erraldoiek, eta bueno, sorionez, oin 3 urte hasi ziren gazte batzuk, eta ekar zauen lagunek, eta bueno, hauntxe momentuen 16 urteko neskatxu bet dau Eider. Gaztiena. Bai, Gaztiena, hauntxek aurten hasi de, eta hor, una franja 16 urtetik 70 Jo, franja politxe da, Manol? Bai, bueno, orain momentuen, sasoi baten onginen itxitzeko modun. Itxitzeko modun, ez gendu nokin releborik. Bai, orain zorionez badaku, eta, bueno, bai, animetie jendiri etorteko, zer leku daudan nontzako, Claro, gana, 16 urteko jendi onda, bueno, horre jaigirueia,
erdi garantizeta edo daue horre... Bai, horre, txelen esan dutena, ez? Dauela hori ekastienak, ja, talde txubet egin jauie, dauzenak hori, 16, hogeta piku, bai, hogeta sozer, eta gero ja saltu edu, ja, berrogeta askora, ez? Eta, bai, bueno, askanien giru antxerakue itzen da, Txapitu saltu badauen dekadak. Bai, adinen baremu zabala da, bai, nik uste dut danok sentiten zarien oso gazte jai giro horretan. Gaztetu itzen da, gaztiek eta hortiek gaztetu itzen da, lanari. Horren inguruen gauzatxu bat dut esan. Gauz gizon asko eta lau neska. Txo asko talaba txikitsi, ez da? Hori da. Bai, deialdi segudote zabaldu, neskak ia gizago albadie gure doi netorri, ze neskak be gai die erraldo inmuiteko. Of course. Bai, eta hor daku tarti be bai, 16tik 50 Bai, hori da. Osa, que ez da, ez que ni zarra, osa, ondo basau zen fizikamentien, askanien, eta da, ritmu okitzie, ritmu okine bide, jantzanitzeko, ritmue eta ez dala horren besterako, eta animeti jentie. Eta bebai, pendiente egoteko, Andramaizetan, pentsatzen du Santa Eufemia egunin esango dala, algarizela batun launeskok, eta horregongo engule dantzan laurok bals bat batera. Ez dule egin inoiz. Lehenengoko aldiz, Lehenengoko aldiz esango da, ze orain arte egon gari ez... Bermion, beste leku batzutan ez dakigu. Bai, Bermion, lehenengoko aldiz. Bai, esango da, bai, eta orain arte eskari ez egon lau batxiko moduen, eta beti esan da gurariz, neskan aldetik egon gari zena, lau egon gari ez bi, gero batundun beste bat hirugarrena, eta laugarrena batundenin esan du, heldu gari ez plenora ez, eta orduen ja, gai esango gari ez itzeko bals bat launeska, ez? Bueno, baidurrek esan dagoen moduen anime, zaskanien lan haua danak aldau egin, gona baten behien zauz, inorketxo ikusten, alzara anime zeure beste pertsonaleide bat mari egaz eta bat itzen, neskak anime, Imanorek eta idurrek dinoien moduen, txo asko dau, eta alaba txikitzi, orduan alaba txiguztizek inbiteta zauzie, konpartza honetara parte hartuti. Esku ezabalik. Orduen, helburu hau, urrengoko galderi izan dan, epe ertainien eta luzerako, bai, bueno, hau alda esan bat, ez da? Bai, importantia. Nik uste dut dala, gauze bat, eta normalin ez du ikusten, juten gari zenien hametik Bermiotik kanpora edo Bermiora datozen konpartxatan, ikusten zu banaka gari zela emakumie gauzenak konpartxa desberdinetan, eta ni pentsatzen dut dala, Bermiok erakusti hor dauzela lau neska, erraldoien azpizen, eta dantzan aldabila egin laurek batera, eta kontu nokintze, iguale jentik ez daki piso desberdinetako iela lau erraldoiek. Horregaitzi normalien, neskak duten gari esatzekuetan, atzeti zuten dizen ari zela Lorentzo Tamari, baserritar dantzitze duzenak, ze apurtzu bekillo gitzeo dako eta manejabli haueti ez. Bai, gero Josefin eta batez behantonek darula otxari, dako zailtasun potente bat. Berezi bat, bai. Bai, ze bueltak emoten zuzeni, otxariek erunitze zaitu. Sartazu beltsu emone otxari gaz, ez da? Non ez deuside, ez. Ez, otxari ez, bai Josefinen ez neterrine, bai urten da bai di. Baten baino gizautan. Benetan. Bai, ja ez dakik guzela namarra, ze urten da bai dien, eta non hori moten batxon, adiós. Porque kentuti esuie plantie, hori da, bera ikustie, bera gaze katxarrore. Ez, da moduen. Da moduen da. Baganera da simbolo bat, Santonen otxari txupetiek eskaitze, umientzako da beste egun baterako txupetiena beste egun baterako. Bai, bikote, inviteta zauzie zeuek, edo zeuen konpartzako beste inoro, beste batzuk. Informazio gizau emoten, da euren baselan bizi dauen zeuen konpartzak partekatuten gure irrati honetan. Oso ondo, eta proiektu barriren bat, edo luzera begire? Bai, daton urtien, 20. urte hurrena zelebra bidu, eta hor gauza politxe batzuk pentsaten, preparaten, eta, daton urtien
Bai, ikusku, gu irkitzen gauz. Ba, etorko gara. Bueno, etorko da, konpartza etorko da. Etorriko gara, bat... Zeokingo zuie buruen, 13 erraldoi sartunde gero San Juanen, eta 100 Donostin, zeokingo zuie buruen etorkizunerako. Ez gure dakin bez. Claro, bai, proiektuek erraldoiek esan bidez beti. Claro. Esan beste, txikizabek ezintez esan. Claro, proiektu erraldoi edako zuie zuek. Esan bide bai astu bari. Bai. Erraldoieri buruz berbetan, bai, erraldoietan beste parte bat hauz buruandizek. Buruandizek dara guretzako kantera bat esatilez, ez? Beste talde bat? Ez, barruen. Euren inguruen dabiltzezen... Bai, gugaz batera beti eruten duz buruandizek. Eta buruandi, zenbati ez da guztire? Bost, sei dakuz, bai, bueno, gehienetan lau bost urten bai. Claro, zeskara fiketen, zebetik gauz geure begirati dago erraldoie, gorantz, bai, hor dauz animeten dauinak betik dabiltzezen buruandi horrek, ez da? Bai, horrek umientzako esaten da gazi gozue, ez, gu dabi erraldoiek iguzi, eta gero dako jean buruandizek joten, eta orduen eskapateko. Ez, eta gudu esan horbe badauela beste kantera bat, ez? Gaztiek bebai hortik gure badauien hasi, dala era bat konpartsako parte esateko, eta gero holandako ez, laugarren neskie buruandizetan hasi zan. Buruandizetan hasi zan, eta ja ikusi da beran burue, aldauela saltu emon eta erraldoien mobidu, eta hor daku, eta orduen inbiteten du miek, gudau nien, bai. Bale, Bikote, zeu zer geratu da txuia hortik kontateko? Nire hainbeste gauza behin zin dira. Bueno, erraldoien konpartsako kontuek etorko gara. Dosis txikizetan. Beste baten. Daulan aukeriokingu beste baten okitzeko. Ez agurriteko. Bueno, orduen eskerrik asko itxukirratiera etortik aitxik, Idurre Bilbao Uribarreri eta Imanol Rodríguez Gardiari. Eurek esan diez, Bermioko erraldoien konpartsako bosera maile gaur hemen. Eskerrik asko Bikote, ondo segi, eta animo zeuen proiektu guztizetan. Eskerrik asko zeuri abotsa emoti erren. Eskerrik asko